Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez unat magazinera. Gaur maiatzaren 11 dugu hortzeguna eta gaurkoan ere bi elkarrizketa izanen ditugu hementsen magazinean. Lehenik eta behin arte kontuez ariko gara solasean Zaloa Ipina artista bisualarekin izan ere Kuria kaleko apaindu izeneko espazioan arte esposizio bat jarri du hizkuntza aniztasunarekin zerikusia duena eta hori bisualizatzen ahalegindu da. Bera kontako digu, aixo zer den egin duena, zertan ahalegindu den. Bigarren elkarrizketan, bertze kontuez nekazaritza eta artisautza kontuez ariko gara, Josu Orejarekin izan ere Larraunen igande honetan azoka bat izanen dugu, arruitzen zehazki, produktu artisauekin eta baita ere ardi latxen, edo zehazkiago ahari latxen enkante nazionalaren bigarren edizio izanen dugu, bi gauzak batera eginen dire igandean arruitzen, eta Josu kontako digu, horren nondik norakoak. Hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 330 urtean, maiatzaren 11 batez, Bizantzio hiria, Erromatar Inperioko hiriburu bihurtu zen Konstantinoren agindupean Konstantinopolis izena hartuz. 868an, Txinan historiako lehen liburua inprimatu zen Diamantearen Sutra Wang Yi autorearena. 1960 urtean, Mossadeko agenteek Adolf Eichmann atxilotu zuten Argentinan ezkutatzen zen buruzagi nazia eta gerra kriminala. 1987ko maiatzaren 11an IBM-ren Deep Blue superordenagailuak partida irabazi zion Gari Kasparovi polemika zabaldu zuen garaipena lortuz. Makina munduko xake jokalari hoberena baino hobea ote zen? Goazen baitere, agenda kulturalarekin. Hortzegunean, Azien liburutegia proiektuaren gaiari buruzko ipuin kontaketa Ventura Ruiz Gomez narratzailearen eskutik. San Frantziskoko liburutegi publikoan atxaldeko 6etan, 4 urtetik gorako haurrentzako jarduera sarrera librea edukiera bete arte. Larun batean, Kondestable Zibiboxean, 8:30 6:30 aurrendako sormen gunea Tokio Arroxa lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte lehengai, beren marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormena garatzeko, eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Kantaldia Jan Michel, Beda Xagar, Mikel Arotze eta Michel Etxekoparren eskutik Kondestable jauregiko patioan eguerdiko 12etan. Baitere euskara ofiziala aldarrikatzeko manifestazio orokorra deitu dute Iruñean goizeko 12etan baluartetik. Eta Ibilbedi taldeak Goldea kaleratu berri duen diskoa aurkeztuko du Nafarroako antzerki eskolan atxaldeko 7etan. Igandean herri urrats izanen dugu Senperen, 9etan Hegoalde ikastolatik autobusa aterako da. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen Zabaltzaren hilketa ukatzen duen tesi ofiziala babestu du Sánchezek. Presidenteak Espejo Guardia Zibilaren igoera babestu du naiz eta Orbaitzetako gaztearen heriotzarekin lotuta egon. Argudiatzen du ez dagoela eragozten dion ebazpen judizialik. Argazkien berriz Nafarroako lehendakarigaiak ageri dira. 11 zerrendaburuk hauteskunde lasterketari ekingo diote gaur, diote lerroburuan. 6 emakume eta 8 gizon dira Nafarroko gobernuaren buru izateko hautagaiak. Profilak 58 urte ditu batez bertze eta jatorria Nafarroko erdialdea edo hegoaldea da. Barkos eta Aznal dira euskaldun bakarrak. Bertze berri batean, gizon bat hil zen arrotxapean bere bikote oiak sastatuta eta Amixlan taldea sortu da konpainia estrategikoetan inbertitzeko. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroako nekazariek 40 gradurekin uzta jaso ahal izanen dute prebentzio neurriekin. Foru gobernuak onartutako zuten planean jasotzen da. Argazkian berriz, polizia kale bat mozten ageri da eta izenburuan, emakume batek bikotekide ohia hildu Iruñako etxe bizitza batean eta atxilotu egin dute.
Berri gehiagotan, ia 150 kexa Iruñeko aurre eskolen zerrendengatik, Nafarroako gobernuak ez du gaizki ikusten bilduko zerrendetan etako kondenatuak egotea, eta baztanen 1200 etxe huts eta lautik bat biztanle bakarrarekin. Gara egunkarian, Nafarroan blokeak mantentzen dira, EH Bildu eta Zurekin Nafarroa gorantz doazelarik. Aztikerrek herrialdeari eginiko inkestaren bigarren atalaren arabera, blokek gaur egungo parlamentariei eutsiko diete, baina mugimenduak egonen dira. Argazkian berriz Pedro Sánchez parlamentuan, izenburuan, Sánchezek espejoren igoera defendatu du eta PSOEk txalotu. Berri gehiagotan, Madrilek zehaztu du eta esan du euskal filologiak bere berezitasunan altxatuko duela, baita ere lakuak 110 toki hautatu ditu instalazio berriztagarriak jartzeko eta Frente Polisarioa mende erdiko borroka ospatzen. Berri egunkarian, argazkian kontseiluak deituta, EAEko auzitegi nagusian parean bildu ziren atzo Bilbon. Izenburuan, euskararen aurkako oldarraldi judizialari erantzuteko deia. Euskalgintzaren kontseiluak manifestaziora deitu du azaroaren 4 Bilbon. Salatu du hizkuntz eskakizunen aurkako epaien xedea normalizazio, trebatzea eta atzerapausoak eragitea dela. Hainbat norbanakok eta eragilek babestu dute adierazpena. Bertze lerroburu handi batean, Jaurlaritzak zentral eolikoak egiteko kokaguneak izendatu ditu 57 herritan. Hasierako onespena jaso du energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak. Eguzki instalazio handientzat 53 udalerria hautatu dituzte. 45 eguneko epea dago alegazioak eta ekarpenak aurkezteko. Eta Euskal Herria irratian akitzeko foru eta udal hauteskundeen aurreko mahai ingurua berri nagusia. Atzo asteazkenean Iruñeko kale nagusiko Katakrak liburu dendan egin zen mahai ingurua Euskal Herria irratiaren webgunean dago ikusgai orain. Parte hartzaileak izan dira Juan Cruz Lakasta Euskal Herria irratiko zuzendaria, Amaia Álvarez, Nupeko zuzenbidearen historiako irakaslea, Ibai Fernández, Diario de Noticias egunkariko kazetaria, eta Jose Arrasenar berriako kazetaria, gidaria berriz, Uxu Errei berriako kazetaria. Alboko berrian, gizon bat hilda arrotxapean, bikotekideak labankadaz eraso ostean, eta azkenik, labak terraza izanen du. Gobernuak, zuzenbidearen aurkakotzat jotzen du Navarra-Sumaren ezezko jarrera Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur, zaparradak, atzo baino ugariagoak eta mardulagoak izanen dira. Zaparradak batez ere Kantauri isurialdean botako baditu ere, Araba eta Nafarroako barnealdean ere izanen dute eragina neurri handi batean eta aldiz Nafarroa hegoaldean apenas bustiko duen. Goizeko lehen orduetan haizea ahuletan norabide finkorik gabe ibiliko bada ere, goizean zehar ipar-mendebaldetik finkatu eta indartu eginen da, eta temperatura maksimoak 14-17 gradu ingurukoak izanen dira. Beraz, eguna nahiko desatsegina izanen da. Azken orduetan ez da baztertzen ekaitzak jotzea itsasertzetik gertu. Hortziralean zaparradekin jarraituko dugu eta temperatura apur bat jaitsiko da. Eguna desatsegina izanen da, hodei askorekin eta zaparrada ugarirekin eta tarteka ekaitzak jo dezake. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi eginen dira eta ipar-mendebaldeko haizeak enbarazu eginen du. Elurkota 1500 metro ingurura jaitsi daiteke. Bueno, gaurko lehendabiziko elkarrizketa hontan erran dugun moduan artea izanen dugu hizpide, zehazki arte bisuala eta zergatik, espazio arte apaindu. Toki horretan, erakusketa toki horretan, bakizue, Beatrizen Garrotikoak dauden kuria kale horretan badago halako toki bat esposizioak egiteko, arte esposizioak, hortik paseatzen bazarete, ikusten alda eskaparatetik, eta hortzen dago mingainatu. Obra, hor egonen da, erakusgai, maiatzaren 8 dago, eta maiatzaren 26 arte egonen da, eta obra honen egilea, Zaloa Ipina dugu, artista bisuala bera, eta gaurkoan gurekin izanen dugu, pixkat ontaz, eta bertze kontu ez solasean,
Beraz, lehenik eta behin, Zaloa, atxaldeon eta mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko zuei gonbiteagatik. Zaloa, erraten genuen, mingainatu. Hauxen da hortxen erakusgai izanen duzun obra, mingainatu, mingaina, honek hizkuntzarekin zerbait zer ikusteko izanen du? Bai, noski baietz. Bueno, mingainatu nik asmatu dut edo hobe esan da. Beste linguista baten sorkuntzaren itzulpen asmatua da. Osea, Albert Bastatasgoa da linguistak sortu zuen lenguar terminoa, eta nik egin dut itzulpen asmatu bat euskarara. Mingainatu jarri duzuna, lenguar horrek, eta zer biltzen du, zer da lenguar, edo, euskaraz orain badugu terminoa, mingainatu, zer? Mingainatu esan nahi du edo berak adierazten du ekintzaren bitartez denboran eta espazioan hizkuntzak sortzea. Orduan, mingainatze horrek edo hitz egite horrek denbora osoan sortzen duela hizkuntza aniztasuna. Ekintzak berak sortzen duela hizkuntza aniztasuna. Hori esan. Nola baitere, ez dakit zer erran nahiko zuen honek, akaso hizkuntzak ez direla sortzen akademiatik, edo ez ditugula, egiten hainbertzen modu deliberatu eta kontziente batean, baizik eta hitz egiten bera gaten dela nola baitere, sortzen aniztasun hori izan entzen nola baitere mingainatu. Hori da, azkenean denok parte hartzen dugu hizkuntzaren sorrera eta aldakuntza hortan, eta bizirik dauden hizkuntza guztiak gaurkoak direla, hau da, garaikideak direla, eta denbora osoan aldatzen daudela, guk eraldatzen ditugulako, guk sortzen ditugulako, eta guretzat eginda daudelako edo, dana guretzat eginda daude, baina guk sortzen ditugu, ez? Orduan, pixka bat ekintza horren adierazpena da. Hain zuzen ere ez duk gai hori hartu duzu aintzat gero zure obra egiteko, baino gainera hau sartzen duzu orain erraten ari zinenaren aritik, halako planteamendu teoriko batean ere bai, ekolinguistika deritzona, eta, hortaz ere galdetu nahi nizun, zer den hau? Holan oso erraz azaltzeko, azkenean teoria honek bilatzen duena da hizkuntza eta hizkuntza aldaera guztien berdintasuna. Orduan, gutxiagotasun, gehiagotasun, balorazio hierarkiko hori bertan bera uzten du, eta ere ideia espansionista hori ere alde batera uzten du. Orduan, azken finean nik askotan esaten dut, da pixkat euskaraldiak lortu nahi duena, ez? Guk gure hizkuntza erabiltzea gure eguneroko gauza guztientzat, eta bakarrik interkomunikazio horietarako behar ditugun beste hizkuntzak erabiltzea. Baina azkenean gure espazio garrantzitsuna eman behar diogula gure hizkuntzari eta guk gurean hitz egin behar dugula eta egin behar dugula bizitza, baina egia da munduan interkonektatuta gaudenez ezin gara aislatu. Orduan, erabili beharko dugu beste hizkuntza bat behar denean, baina ere erabilera hori kontrolatu egin behar dugula, ez? Osea, batzutan dagoela gehiegizko erabilera hori. Beste hizkuntza deitzen dutena internazionalak, ez direla internazionalak, ez? Baina, azkenean hizkuntza hegemoniko horien erabilera mugatu behar dugula gure hizkuntzari daukan pisua emateko. Hizkuntza hegemoniko horiekin beraz kontuz izan behar delako, nolabait ere ekosistemaren oreka, ez dakit ez, aldrebesten alduelako, nahasten alduelako, eta horren aritik, Zaloa, erran dezakegu oraingo hizkuntzen ekosistema hau, ez dakit, arriskuan dagoela iduritzen zaizu, edo ez dagoela bere puntu orekatuenean? Bai, badago, arriskuan dago, egia esan da, konturatzen bazarete guri beti eskolan eta irakatze dizkigute zeintzu diren muga politikoak eta badakigu zeintzu diren dauzen herrialdeak, baina ez dakigu ezer kulturei buruz eta are gutxiago ere beste hizkuntzei buruz, ez? Orduan, buruan ez daukagu zenbat hizkuntza dauden munduan eta ohikoena dela hizkuntzak estaturik ez izatea. Azken finean, estatua daukaten hizkuntzak oso gutxi dira. Eta arriskuan dago jendeak ez dakielako zenbat dagoen eta ez delako hori lantzen egia esan da.
Eta horren kontra egiten delako, noski. Noski. Eta zenbat galtzen den ere bai, ezta? Zaloa, batzutan agertzen diran datuak nik ez dakizkit, baina haizu batzutan ez dakit, egunero akaso gehiegi da, baina astero ere hizkuntzaren bat munduan galtzen dela. Bai, eta hori alan da. Gainera ez dakigu zenbat hizkuntza dauden, diote 6.000, 10.000 hizkuntza bitartean daudela, orduan klar imagina ezazu, ez ditugunak ezagutzen ere segurazki galtzen direla. Orduan, bai, urtean galtzen dira hizkuntza pila bat. Bueno, galdu, baino, nik esango nuke iaia ez hil, baina haiekin akabatu egiten ditugula, ez, edo egiten dutela. Eta hor, orain sartuko gara, hain zuzen ere ez dukau nola, ez, bisualizatu duzun, egin duzun ikusgarri, baina baitere hor, hausnarketa interesgarria da, Zaloa pentsatzea, batzutan euskaldunok pentsatzen dugula, ez, garela, ez dakit, munduko hizkuntza gutxituenetako bat edo halako zerbait, eta gero konturatzen zara, ez, hau da, hizkuntza gutxituen artean, euskara ez dago lan hain, ez, egoera txarrean. Hori da, ez, euskara ez dago horren egoera txarrean, euskara baditu hiztun pila bat beste askorekin alderatuta, eta egia da batzutan uste dugula gu garela arraroak, ez, egoera honetan gaudelako, baina ezke normalena hori da. Osa, normalena hizkuntzekin hori da, ez, estatuak gutxi egitea, gutxi edo ezer, gure kasuan ere, bada, bueno, esango dut hemen, ez, Nafarroan gainera zelako egoera daukazuen ere euskararekin, ez? Baina hemen estatuak naiz eta baimendu egiten duen gure hizkuntza toki askotan, naiz eta orain ere horren kontra egiten ari den, eta epaiketetan ere horren kontra egiten ari da, pentsatu ere beste estatu askotan, ez? Estatu frantsesean, Italian, Amerikako estatu pila batetan, Afrikakoetan, Txinan, gauza da, ez diotela inolako balorerik ematen hizkuntzei. Orduan, haientzat Txinan adibidez dana dira dialektuak, eta dialektuak beti gainera ezaugarri txar batzuekin. Dialektuak berak ez daukala ezaugarri txarra, ez? Baina haientzat bai, osea, haientzat bada, bueno, gutxiagotasuneko gauza bat, ez daukala garrantzirik, ez dela zaindu behar, eta ez dela erabili behar, ez? Orduan, bueno, bai, gurea ez dago horren gaizki esan beharko genuke. Bueno, hortzen ikusten duzu, hau nola ere ez, obraren atzean dagoen irakurketa oso hau ez, badakit Zaloa gero sartuko gara horretan, beti gainera baduzula kezka sozial batez, kasu honetan hizkuntzen ez, inguruan egin duzu zure hausnarketa, baina bueno, goazen obrara, nola egin duzu hau bisuala, artista bisuala zarenez gero, nola ikustarazten da? Badakit hor badagoela mapa bat, nola baitere, ez? Obraren ez dakit erdigunea edo ardatza dena, baina konta iguzu, zer da ikusiko duguna esposizio honetan? Bueno, esan behar dut ere ni proiektu guztiak eta hizkuntzen proiektu hauek beti hasi direla irakurtzen. Asko irakurtzen dut, pila bat, eta orduan, bueno, nik egiten ditut beste interpretazio batzuk, edo nik ulertzen dudana, saiatzen naiz pixka bat arte bisualetara edo arte lanak sortzen, ez? Eta hori, prozesu hori bai da zaiena. Azkenean ematen dualako denbora pila bat pentsatzen. Baina ikusiko den erakusketan, edo ikusten den erakusketan, zuk esan duzun bezala, badago pieza handi bat, edo pixka bat dana, bueno, mamia, dala mapa mundi bat, ez daukana begirada bakarra, osea, ez dauka begirada eurozentrista, hau da, ingura daiteke. Azaltzeko lan, imagina ezazue, egurrezko ontzi bat dela, mapa mundi baten formarekin, eta barruan lurra dauka. Eta lurraren gainean, hitz asko irakur daitezke. Hitzak egina daude, plantilla batzuk egin ditut eta pigmentu naturalekin jarrita daude. Orduan, pentsatu ere, ikusten baldin baduzue, erakusketa bukatzen denean, hor dagoen guztia nik sakarrontzira botatzen dut, eta noizbaiten egin behar badut berriro, berriro egiten dut, prozesu guztia. Irakurtzen diren hitzak, terminoak, izango dut, ez da bakarrik hitza batzu dira hitz bat baino gehiago, baina da, aniztasuna kontzeptua munduko hizkuntza ez hegemoniko askotan. Ni egon naiz denbora luzean
kontaktuan jartzen batez be mezu elektronikoen bidez eta edo sare sozialetan, baina batez ere mezu elektronikoen bidez, munduko jende askorekin. Gehienak ez ditut ezagutzen, baina egon naiz bilatzen, aktivistak, linguistak, komunitate ezberdinak, eta orduan, bilatzen nuen interneten, eta azaltzen nien zer egin nahi nuen, eta eskatzen nien zen aniztasuna kontzeptua euren hizkuntzatan. Hortarako, klaro, nik bai erabili dut, eta horregatik ere lehen hitz egiten nuen horri buruz, nik erabili dut hizkuntza hegemoniko baten bat, normalean erabili dut gaztelera edo ingelesa, eurekaz kontaktuan jartzeko eta interkomunikazioko prozesu hori sortu dut, ez? Horretarako bai, erabili behar nituen beste hizkuntza hegemoniko batzuk, baina gainera ni nahi nuena eta interesa jartzen dut haien hizkuntzetan, ez? Orduan, prozesua oso polita da, oso luzea, oraindik ere lortzen baldin badut baten bat gehiago, beste erakusketa bat baldin badukat jartzen dut, orduan hasierako argazkietan ez dira hitz guztiak edo orain dauden hitz guztiak ikusten, ez? Joaten naiz pixka bat gehitzen. Eta orduan, norbaitek badauka olako beste hizkuntzaren bat, jarraitezela kontaktuan nirekin. Eta gero pentsatzen dut, Zaloa, hizkuntza hau hautatzen duzu, baduzu hizkuntza horretan aniztasuna hitza, eta gero munduko mapa horretan txertatuko duzu, pentsatzen dut toki bat, hizkuntza horren eremua den toki horretan, ez da? Egia da, ezin dudala, azken finean Europa adibidez oso txikia da eta Europako hizkuntza pila bat ditut. Orduan, eta gauza bera gertatzen zait Hego Amerikarekin. Hego Amerikatik dauzkat hizkuntza pila bat. Orduan, saiatzen naiz jartzen adibidez, Amerikan direnak Amerikan, baina igual baten bat ez denez sartzen, ez daude geografikoki kokatutak. Saiatzen naiz, baina ez dira sartzen. Orden daude bai hoixen da. Pixkatez hurbiltzen dira, beren tokira, baino... Baina adibidez, hizkuntza erromantze pila bat ditudanez, klaro, galegoa, asturiera edo korsikera eta kerneueka edo daudenez pila bat, gero sakabanatzen ditut, norbaitek ere ikusteko, igual euskaraz dakien aniztasuna oso ikusten da, mapatik kanpo jartzen dudalako. Baina holan, euskalduna ez den gutxienez ikusten baldin badu diversidade edo diversidat, jakingo du zer jartzen duen, ez? Orduan, saiatzen naiz hizkuntza erromantze horiek jartzen mapatik, jendea ikusten duenean holan hizkuntza erromantzeren bat, ikusiko du zer esan nahi duen hitzak berak. Zer uste duzu, zer impresio uste duzu hartuko dela ikusleak, urreratzen denik horrat, zer sartuko zaio begietatik? Hasieran denek esaten dute gauza bera, zer jartzen du, eta nik pensatzen dut, baina begiratu ondo. Ikusten da zer jartzen duena, ez? Aurrekoan, nengoenean montatzen, etorri ziren emakume bat eta beste gizon bat, Amerikakoak zirenak, eta barregura sortu zitzaidan berak esan nion zer zan, eta berak esan zidan. Orduan ezagutzen ez diren hizkuntzak jarrita daude, ez? Eta esan nion, zuk ez dituzu ezagutzen. Baina ez asko bai, ez? Eta esan dizut hizkuntza hegemonikoak direla. Adibidez, badaude hizkuntza batzuk hiztun gutxi dauzkatela, baina badaude adibidez Nigeriako beste hizkuntza batzuk izan ditzaketela 50 milioi hiztun edo gehiago. Orduan, ez hegemonikoak dira, baina batzuk hiztun gutxi dauzkat eta beste batzuk hiztun pila bat daukate. Hala ere, ez daude egoera honean, ez dute hizkuntza horietan ikasten, ez dute hizkuntza horietan bere lana egiten edo idazten, edo ez dago oraindik normatibizatuta. Orduan, ez dira hiztun asko daukate, baina ez dira hegemonikoak. Hortxen, obra hau, hausnartzeko eta bizket pentsatzeko, gizon horrek edo pertsona horrek erratzen zuen bezala, ea aldiren, hizkuntza ez ezagunak edo ez ditugun guk ez ezagutzen, hizkuntza horiek ez direla gauza bat ere berdinak. Zaloa, baitere galdetu nahi dizun, azkenean nola aniztasuna hitza agertzen da, eta pixkat honen inguruan hausnartzeko, hizkuntzatik haratago, niri batzutan zalantza sartzen zait,
ea mundu anitzago batean gauden, ez? Aurreko nizerrakit, garai batzuekin alderatuta, edo ez, ez? Zeren, karo, alde batetik ikusten dugu, nizerrakit, ez? Arroparen munduan, katalogoak inoizko zabalenak dira seguraski, ez? Baina aldi berean batekin presioa du, ez dakit, ez? Masa kultura honetan eta aipatzen dugun hizkuntza hegemoniko eta kultura hegemoniko horiekin, aldi berean, ez dakit, ez? Aniztasuna ez dela hitza proposena, anistasunaren galera bat dagoela. Orduan pixket galdetu nahi nizun ere horretaz aloazuk hori nola ikusten duzun, ez dakit. Mundu anitzago batean gaude, ala aldera ibez, ez? Homogeneoago batean. Sistemak nahi duena egin dana da hori homogeneoa egitea. Nik horrekin ere badaukat beste pieza bat ikusiko dena jartzen duena ekosistema. Eko horretan anistasuna hitza hori ere hizkuntza askotan irakur daiteke eta sistema dago hankaz bera, buruz bera jarrita. Eta egia da, sistema eta hizkuntzarekin gauza bera gertatzen da. Sistemak esan digu ingelesa ikasita, gure bizitza hobeagoa izango dela, gu prestatuago egongo garela eta ezagutuko ditugula kultura gehiago eta oportunitate gehiago izango ditugula gure bizitzan. Baina berez izan nahi dugu, begira, ingelesa baldin badakizu, enpresa edo enpresa handiek saltzen dituzten produktuak ondo ezagutuko dituzu, ulertuko dituzu eta zuk ere erosiko duzu hori. Orduan, nik uste dut beti ari direla esaten hori unibertsalagoa bilakatuko garela ere hizkuntza hegemonikoarekin, gaztelerarekin eta ingelesarekin, eta benetan egiten gaituztena da uniformeago. Eta egia da nik uste dut ez direla bakarrik mass-media, direla batez be enpresa handiak haiek mugitzen dute dena, eta egia da, gero eta janskera, denek doaz berdin, denek nahi dugu mobil berdina, denek nahi dugu teknologia guztiak izan, denek eta nik uste dut gero eta pentsaeretan edo jokatzeko moduetan gero eta gutxiago garela nitzak. Zalo, hartuko dute orain bota duzun arketa hau pixket hortik ere tiratzeko, zeren ikusten da, lehen horretan genuen modutik, beti kezka soziala hor egoten dela, ez? Bueltaka zure lanaren, obraren inguruan, eta hortaz pixkat galdetu nahi nizun. Ea hau nondik datorren, eta baitere, ea uste duzunzuk artean hori zerbait beharrezkoa dela, edo ez? Hau da, zure ustez Zaloa arteak izan behar du beti, konpromiso sozial hori? Nik uste dut artea egon behar dela irekita gauza guztientzat. Ez dut uste dena izan behar dena, nik baloratzen dut ere soziala ez den beste arte bat, eta igual edertasuna dagoen, edo arteak beraren hizkuntza ere, ez dakit buelta ematen diona, ez? Gertatu dena ere vanguardiekin eta dana. Baina nire kasuan, nire lanak soziala izan behar du. Orain, hasierako urteetan behar bada ez, baina orain ez dut ikusten nire burua beste zertan sartuta, ez? Ez dakit, eta nik uste dut gainera orain ere ez dakit dela beste modu batean sortu. Orduan, uste dut arteak bai jorratu behar duela, bai ala bai, alde sozial hori, ez denek jorratu behar dugunik, baina bai landu behar dugula. Eta beti landu izan da, eta ikusten duzu ere, segurazki ikusi duzue emakumeen eskubidea direla eta, animalien eskubidea direla eta, beti jorratu egin dela, eta lantzen dela, baina hizkuntzen gaia ez da irten arte bisualetan. Ni ere, saiatu naiz kontaktuan jartzen ea jendearekin norbaitekin lantzen duen, modu batean edo bestean, ikusi dut arte lan baten bat, omenaldia hil diren hizkuntzei buruz, baina ez dut nahi hitz egin hil diren hizkuntzei buruz, nahi dut hitz egin bizirik dauden hizkuntzei buruz. Baina, esandakoa, nik uste dut, ez dakit arte guztia ez dela soziala izan behar, baina barruan, baina arteak modu batean jorratu behar duela bai ala bai arazo sozial asko.
Zure kasuan, nondik dator konpromiso hau? Ez dakit hasierako lanetatik ja agertzen den, nolabait ere zure ibilbidean pixketez, kutsu hori, kutsu sozial hori, ala badagoen momentu bat erraten duzula, aizu, nik hemendik tiratu nahi dut edo. Nondik dator hau? Nik kutsu soziala uste dut beti lan egin dudala, etxean beti hitz egin dugulako egoerei buruz, politikari buruz, arazoei buruz, arazo sozialei buruz, eta hor nik uste dut familiagatik izan dela. Hizkuntzena, niri beti gustatu izan zait, nik beti esaten dut gainera, nire gurasoak erdaldunak direla, Euskal Herritarrak, baina erdaldunak, nire aitona euskalduna zen, baina frankismoa zela eta nire aita eta ezien helarazi hizkuntza eta hor galdu zen, belaunaldi batean hor galdu egin da gure familian. Eta orduan, nire neba eta biok berreskuratu egin dugu. Egia da, irakurri nuela liburu bat, zala Juan Carlos Moreno Cabreraren Errores y horrores del españolismo lingüístico. Nik beti irakurri ditut saiakerak eta orduan esan nuen, nik nolabait jorratu behar dut hau nire lanean. Eta izan zen liburu hori irakurri nuenean. Ez nekien nola, baina orduan jarraitu nuen, segitu nuen irakurtzen, hizkuntzei buruz, eta orduan, tiratu, eta egin nuen nire lehenengo proiektu artistikoa da Lagorreri Bisuala, non euskaraban ardatza, agertzen dira beste hizkuntza asko, eta jorratzen zuen euskararen egoera historikoki eta soziolinguistikoki, eta gero hortik irten dira beste proiektu guztiak. Bertze obran dana bat ere badituzu, hemengoan aipatzen genuen mingainatu badugu hortzen Kuria kalean ikusgai, espazio harten, baino, zuk badituzu bertze lanak, hor zure webgunean ikusgai daude, gainera webgune aski txukuna, gomendatzen du sartzea eta begiratzea, hor agertzen dira aski ongi zuk egindako lanak. Zaloa, galdetu nahi nizun, nola uste duzu ezaugarritzen dela, pixkete zure lana? Zer kontatuko zen egun erraten duzula, begira? Zaloaren arte bisualak, kutsu hau du edo estilo hau edo toke hau. Ja, estiloarena egite zait zaila nire. Ikusiko duzu denetarik. Nik batez be jorratzen ditut instalazioak. Orain, instalazioak asko. Instalazio eskultorikoak dira, baina egia da denetarik lantzen dudala. Adibidez, bideoa edo argazkiak. Egia da oso nire, azken aldian ez duela lantzen adibidez obra bat eta gero edo argazki bat eta beste bat ezberdina, beste bat ez beti igual 7 argazki artelan bat bakarra da. Orduan, beti dago instalazioaren ideia hori. Ez dakit zergaitik, baina horrela lantzen dut, ez dakit, ez zait burura etortzen beste zer. Beti instalazioetan lan egiten dut. Badire hor hain zuzen ere instalazio batzuk aski ederrak direnak, alako plastikozko material batzuekin egindako, kurba batzuk, biribilgune batzuk, oie gainera koloreekin eta lerro ezberdinekin osatutakoak, argi, nolabait argi kolori horiek, argi joko horiek erabiltzen direnak, eta, galdetu nahi nizun, egia da horiek estetikoki aski ederrak direla, baino, honetan jantzia ez gaudenek nola begiratu behar dugu. Hau da, ez dakit hor ematen aldi guztun alako gakoren bat, alako esposizio batera izaten aldena zurea hurbiltzen garenean, eta ez bagaude demagun, arte garaikidean sobera sartuak, nola begiratu behar ditugu esposizio horiek? Lehenengo begirada oso irekia izan behar da, ez pentsatu arte lana bakarri dela margo bat. Orduan, bestela ikusiko duzu nire arte eta esango duzu, zer da hau, nik ez badago inoiz margozten. Orduan. Egia da, zierako pieza horietan, nik edertasuna lantzen dut. Nik uste dut nire lanak, naiz eta igual kontzeptualak izan, edertasun hori beti dagoela. Irtetzen zait eta beti oso sutilak dira, Beti izan didate hori. Ez dakit beste modu batean lan egiten. Orduan, ez duzu ikusiko nire lana ez da bortitza, lasaia da, gardentasuna dago, koloreak daude, ebaketak daude. Orduan, ikusiko duzuena nik beti izaten dut. Segurazki hasiera batean ez duzu ulertuko.
ikusten duzuena ez duzu ulertuko, hori gertatzen da ere abstrakzioarekin. Baina ikusi, sentitu, asmatu, hortarako dago ere. Egia da, azkenengo proiektu hauetan, nik ere gonbidatzen dut idazten ditudan testutxoak irakurtzera. Erakusketan badaude testu txiki batzuk, euskeraz eta gazteleraz, eta nik uste dut testutxo horiek irakurrita hobetu ulertuko duzuela. Baina hala ere, begirada oso zabala izatea, eta ikustea formak, gerturatzea, testuak daude, ze hizkuntza den, edo ze kolore, edo zergatik ote dagoen hau jarrita horrela. Hori, ez pentsatzea bakarrik artea dela paisaia bat, bale? Osea, edertasuna dagoela errealitatetik kanpo ere. Orduan, artea ez da bakarrik nik badakit oso erreza dela ikustea adibidez arte hiperrealista. Ederra da, eta oso erreza dela ikustea. Baina, arte guztia ez da hiperrealista izan behar, eta arte guztia ez da figurazioa edo figuratiboa izan behar. Orduan, hori da, pizkat, mentalidadea edo pentsakera ere zabaltzea. Hori gobernatzen dut nik. Nik batzutan, alakoetan, espainaiz ni ere sobera jaioa gauza hauetan, eta batzutan alakoak ikusterakoan zaloa pentsatzen dut, hau alako salon, gela moderno batean, paretak zuri batean, ongi geldituko zen edo ez, eta pixket irizpide hori erabiltzen dut, ikusteko, ederra den edo ez. Egia da, nik asko esaten dut, nire arte lanak ez direla, askotan, ez diran etxean jartzeko, klaro, adibidez, ikusiko duzuen instalazio handi bat da, eta hori ez da etxe batean jartzeko, hori izango litzateke museo batean edo fundazio batean ipinteko. Beste batzuk, txikiagoak direnak eta golan, jar daiteke eta ezberdinak izan daitezke. Eta bata bestean, ez batzu pentsatu ere, igual, saloi batean jartzen baldin baduzu ez duzuela jarriko bakarrik artista baten arte lana, ez beste batzuekin batera jarriko dela edo etxeetan. Baina, pentsatu ere, arte lan guztiak egiten, nire kasuan adibidez, ez dut lantzen edo ez dut sortzen pentsatzen salduko dudanik. Eta hori da nire realitatea. Orduan, nik beti izaten dut, ez dela nire arte lana ez dakit oso ona den salmentarako. Gutxienez ikusteko eta pizkat pentsarazteko bai. Hortxen pentsarazteko eta ikusteko obra hortxen, eskura, hemen, behintzat Iruñean, Kuria kalean, hortxen espazio artea apaindu, hor egongo da, maiatzaren 26 arte. Zaloa, akitzeko, galdetu nahi zutala bakizu isteko bezala, zergatik joan behar gara. Zergatik eman behar dugu aukera bat eta joan esposizio hori ikusten. Lehenengo hizkuntzen iztasuna landu behar dugulako eta ikusi behar dugulako beste modu askotan. Orduan, nik esaten dizut, mesedez gerturatu, lehenengo eta behin gure hizkuntzagatik eta beste hizkuntza guztiengatik, eta oso erraz ikusten da, oso arin ikusten da, eta ikusiko duzu ere beste edertasun bat, baina lantzen arazo sozial bat. Eta igual holan ere ikusiko duzu artea oso zabala dela eta ikasten dela artea ikusten. Zaloa Ipina, gaurkoan hementxen magazinean, bere obra horretaz mingainatu obraz eta bertze kontu solasean, espazio arten ikusgai dagoena, artista bizuala Zaloa gaurkoan hemen utziko dugu. Mila esker handiz, plazer bat zurekin solastea, Zaloa. Mila esker. Ikus ditzagun orain, Iruñerriko udaletako albisteak. Barainaingo udal aur eskoletarako plazen deialdia atera da Barainain bat euskara eta Barainain 2 gaztelania ikastetxeak hartzen dituena. Onartuen eta kanpo geratu direnen behin-behineko zerrenda atera dute. Ebazpena hain zuzen. Horretaz gain Barainainen baita ere, tokiko gobernu batzarrak 2022ko maiatzaren 9an hartutako erabakiaren bidez Barainaingo udalak aditzera ematen du ondoren agertzen diren oinarriak onetsi dituela.
Diru laguntzak ematea arautzen duten oinarriak barainenen bizi eta erroldaturik diren umeak joan daitezen 2022-2023 ikasturtean haur eskoletako eta haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta itunduetako eskola jantokietara. Eskabideak aurkezteko epea maiatzaren 27tik ekainaren 16ra bitartekoa izanen da. Iruñan Esmeralda Masok eta Isabel Martínez Pañuelak bihar hartuko dituzte Iruñeko udaleko zinegotzi karguak. Aparteko osoko bilkura 12etan izanen da udaletxeko dagokion aretoan. Horrez gain Iruñeko udalak haur eskoletarako ikasle berrien behin-behineko zerrendari erraklamazioak jasoko ditu ostiral honetara arte, hilak 12 beraz. Berrikusi ondoren, onarpenaren behin betiko zerrendak maiatzaren 18an argitaratuko dira. Eta horrez gain baitere, emakumeen kirola eta bere lorpenak sustatuko ditu Tour Universo Femeninok 3000 metro karratuko esparruarekin Gazteluko plazan ekainaren 9tik 11karako asteburuan. Iruña eta Biraren 4 egoitzetako bat eta 32 Kirol Federazioan eskola kolektiboen erakustaldien eta lehiaketen jarduerak eskainiko ditu bertan. Bigarren elkarrizketa honetan, erran dugun gixan, artzaintza edo nekazaritza eta artisau produktuak izanen ditugu izpide, izan ere, ahari latzen, bigarren enkante nazionala eta mendialdeko azoka ibiltaria, biak batera izanen ditugu, igande honetan, maiatzaren 14ean, Larrango udalak, Aslanak eta Zedernak Garalurrek antolatuta. Bertan, izanen dugu, Larraunen Arruitz herrian zehazki, hitzordua eta horretaz pixka solasteko, bain zuzen ere, honen antolakuntzan dabilen 3 hanka hoietako batekin egonen gara, Josu Orejarekin, hortzen, zinegotzia duguna, eta honekin ere, badabilen azken aldian buruela berri, eta, azter kontatzen dugun, lehenik eta behin, atxaldeon, Josu, mil esker gurean egoteagatik. Bai, erratxaldeon, Gorka. Josua, erraten genuen, bi kontu badirela hemen, ezta? Hau da, bi ekimen ezberdin nolabait ere bateratu dituzue hortzen egun honetan, maiatzaren 14ean, alde batetik, ahari genomikoen enkante nazionala, Josu, zer da? Bai, hau, Aslana asoziazioak lehengo urtean lehenengo aldiz eta aurten berriz ere errepikatuz, antolatu duen enkante edo subasta bat da, beraien lanketa genetikoa edo genomiko hori dutena, beraien ekoizlei pasatu nahien, antolatu duten egun bat, enkante bat, eta bertan ahari batzuk eta subastan ateatzen die, eta hoxe da enkante nazionala. Hau, egintzen okerrezpanago ganden urtean baitere, eta irakurri dutan non baiten, aski ongi atera zela gainera, Josu. Hala da, lehengo urtean lehenengo aldiz antolatu ginen, lehengo urtean Gorritin izan duzen, bere bai Larrango baiaran, eta oso, lehenbiziko aldia zen, ez ginen olako gauzarik antolatu sekula, eta guretzako 10 nota batekin oso pozik atea ginen, bai bertako herritarrak antolatu zutena, eta bai asoziazioak, kasu honetan. Izen berexia du, normalki behintzat mundu horretan sartuta ez gaudenentzat, ahari genomikoen enkantea, zergatik erabiltzen da kontzeptu hau, zerra nahi dugu honekin? Bueno, ni ere ez naiz ikaragarria ditu gai honetan, bino asoziaziotik kontatu izan dugunati, da lanketa genomikoa omen da teknika mota bat, hobekuntza genetikan sakontzen duena, ez? Baina da adar bat bezala, hola esateko modu batean, da orduan hortan jasotzen dituzten fruituak, non ahariek eramaten dute beraien genetikan, eta beste ardiekin nahastuz, joten die raza horren genetika hobetzen, ez, gutxinaka. Gutxi gora bera esateko modu simple batean. Arraza pixkanaka hobetzen, ez? Pentsatzen dut, ezaugarrietan, etxekotasuna, ez izatea sobera basatiak, eta, halako kontuak, urtetan egin dena, ez, hautespen artifiziala, deitzen den, hori, eta horretarako enkantea, hortzen, baduguna, gainera ardi latxena. Josu, galdetu nahi nizun, zergatik, hartzen du Aslanak lan hau, zergatik
ardilatxak lantzen dituzte, ze garrantzia du, nolabait ere gure, ez dakit, gure paisaian, gure nekazaritzan arraza honek? Bueno, bintzat Nafar iparraldean da Euskal Autonomia Erkidego guztian ezagune da, ardilatxa da gehiengoa gure mendi eta larreetan, ez? Eta, bueno, asoziazioak, Asoziazio Navarra de Latxa, esaten bezala, batzen ditu latxa arrazako ardiak ekoizten dituzten hartzaileak, ez? Eta orduan, bueno, gehiena hori da, hobekien egokituta daolako gure mendi eta larretan bizitzera, ez? Egunerokoan bai, negu euritsu eta hotzak, eta udarak, naiz, euri gutxigoekin, nahiko berde daukatena, eta mendian pasa itzazketenak 3-4 hilabete inongo arazorik, ez? Bakarrik granjatan egon beharrean, kanpoan ere oso ondi agontatzen duen animalia delako. Hortzen, enkantea izanen dugu, kontu praktikoak Josu, gero nola izanen da, zehazki, pentsatzen dute igande goizean, ara turbildu, eta hortzen egonen direla ariak ikusgai, eta gero tratua, ezta? Bai, hala da Gorka, Arruitz Larrongo herri bat da, Belaxe autopistatik atea eta Belaxe daun herri bat, kilometro batera baino gutxiago, eta herrian bertan antolatuta daude bi gune, ez? Alde batetik enkantearen gune hongo da, goizeko 10:00-tatik animaliak ikusgai hongo dinak itxitu ezberdinetan, animali bakoitza bere kartelarekin, bere ezaugarri genomikoekin, hartzaiek identifika dezaken zer nahi duten hobetu edo zer nahi duten bere hartaldearentzako, eta bestaldekiko dugu karpa baten azpian ekoizle artisauen azoka, ez? Azkenik, notiziona da, euria eman dute, gu hemen pozik gaude, euri kontua dela eta, baina, azpiegitura aldetik, jarri behar ginen karpa bat, bertan babestuta dauteko artisauak, ez? Eta horiek ere, goizeko 10:00-tatik, eguerdiko ordu 2 arte, bertan egongo dira, beraien produktuak saltzen, ekoizle eta bezeroen arteko hartu eman zuzen hori eukitzeko, eta, oso aberatsa izaten da, ez? Eta frontoien, egongo dira, harik ikusgai 10:00-tatik 12:00-etara, 12:30 udaletik omenaldi txiki bat egingo diogu Baiaran azkeneko urtetan ekoizle bezala eta artisau bezala jarri diren berri batzuei, omenaldi txiki bat, xume bat, eta gero ja enkantera pasako gara, ez? Non ja, nolabait salduko diren ikusgai egon diren ari horiek. Azoka honetan, Josu, Larraunko ekoizleak izanen ditugu, batik bat, bertze tokietakoak baitere? Azokak izena dio bezala mendialdeko azoka da. Mendialdea Nafarroko ipar-mendebaldean dagoen eremua dugu, ez? Eta hortan eskualde bat, da hor daukaguna, Goizuta eta Arano hasita, Leitza, Areso, Araitz Betelu, Larraun, eta gero ere daukagu Basaburua eta Imotz aldea ere hartzen duguna, ez? Orduan, inguru guzti hortako hainbat ekoizle eta artisau izango dira, eta baita ere beti pixka eta aniztasuna eta garaiko produktuak eta eukitzeko gonbidatuak izaten dira, ez? Beste inguruko baiaratatik edo kasuntan herriberatik esparragoak izan daitezken bezala, ez? Garaien gaudenez, hori ere aprobetxatuz. Hor daude atzean Zederna Garalur, baitere Abelarte hor dago, ez? Baserritarren elkarte hau, badira holako eragile batzuk, eta horrek ere ematen dio bere izgarritasuna azoka honi, ezta? Erran nahi dut, bertan aurkituko ditugun produktuak Josu, badituzte zera, irizpide edo ezaugarri batzuk, batez ere jasangarritasunaren aldetik, ez? Produktu lokalak dira, hau da, nolabait ere hoixen, ez? Landutako eta errespetuzko produktuak aurkituko ditugu. Hala da, Gorka. Berez proiektu hau azoka hau sortzen da 2018 hasitako proiektu bat, udal ezberdinek elkartzen dira, pixka eta hausnarketa batzuetatik inguruko lehenengo sektoren egoera, ekoizleen noraka zijoan ikusita, oinordekotza falta zegoela, eta hori dena ikusi arazi behar zela, eta pixkat bultzada eman behar zitzaiola publikoki, proiektu hori martxan jarri zen da, hortik sortu zen azoka hau, Zedernaren eskutik, Zederna gure garapen agenteekin, sortu zen mai berezi bat, elikadura maila deitzen dena, eta hortik bilakatzen da, kalitatezko elikaduran oinarri minimo batzutan, eta bertakotasunean ekoizlei leku hori ematea, ez, azoka honetan, eta zu esauzun bezala, bertan ikusi daitezkeen produktuak, bertan ekoiztuak dira, lehen gaiak baldintza berezi batzuk dauzkate, ekologikoan ekoiztuak direlako, edo bertakoak direlako ere bai, eta orduan, eta artisauek ere bai, bertakoak ditugu, ez, orduan, ekonomia zirkulo hortan sakontzen den azoka bat daukagu hau, ez?
Hortzen hitzordu aski interesgarria igande honetan. Bertan, Larraunen Arruitzen zehazki, bi kontu horiek bateratutak, nekazaritzaren nolabitere sustapenerako, bertako ekoizleendako. Josu, galdetu nahi ditzun bukatzeko zu gainera, ibiltzen zarenez hortzen zinegotzi lanetan, eta beraz, beti ikuspegi orokor horrekin, zer ekartzen dio halako ekimen batek baiara honi, edo zergatik erranen zenuke garrantzitsua dela halakoak egitea? Bueno, guk bi proiektu hauek uztartzeak, gure ikuspuntutik, aberastasun asko ekartzen zuen alde batetik, gure oinarrian daukagun lehen sektore horrek antolatzen dulako, ekonomiko edo estrukturatzen dulako, baiara eta eskualde osoa ere beste oinarri batzuetan, eta egunerokortan lanean dauden ekoizle eta artisau horiek ere ikustarazten ditu, plazaratzen ditu eta jartzen duna da ostalaritzarekin kontaktun edo bezeroekin zuzenean, eta hasten gara beste sare mota bat eta beste engranai batzuk sortzen, oinarri ezberdinekin, eta gure ustez etorkizunari begira onuragarria izango zaiguna. Baiara horietako, eta orokorrean errango nuke, Nafarroa eta Bertze tokietako, uste duzu, garrantzizko kontua dela lehen sektorea zaintzea, diot, zeren handitzetan pentsatzen dugu, eta berrietan beti agertzen da, bigarren eta hirugarren sektoreko nondik norakoak, Volkswagenena ezagunena, Volkswagenen baldago bakala eratze bat, edo zerbait ere, orduan berri guztietan ateratzen da, baina ez dakit, Josu, zuk ere inpresioa izanen duzun lehen sektorea ez aldugun nahi baino gehiagotan ez dakit hartzen zen edo. Deno daukagu, sentsazio hori dela sektore, anai txikia den sektorea bezala, kaso gutxiago egiten zaiona bezala, ematen du bakarrik elikadura sortzen duela, osea, bakarrik horrekin, ez bada metalikoa edo ez bada automozioa edo ez badela zerbitzuak, ez dela sektorea, eta hori ez da egia, Egia esan, Nafarroa gaina daukan aniztasun geografiko, klimatikoarekin da, struktura asko eman dio gure Nafarroa honi, eta nik uste zaindu beharreko zerbait dela eta bere leku eman eta mantendu eta lagundu, nahiz eta etorkizuna begira, beste modu batzutan, beste strukturatekin lagundu eta mantendu beharra daukagu. Orduan, lehenengo sektore hori zaintzea beharrezko daukagu estruktura emateko gure lurraldeari, eta gure gizarteari berari. Orduan, ematen du hau desagertu baliz, litzekela zer gertatuko, baina guk ez du horrela ulertzen. Hau desagertuko baliz, gure paisaiak aldatuko lirateke, gu dauzkagun hainbat eta baliabide arazo guki genitzazke, gaur egun globalizatu dagoen egoera honetan, bertakotasun horrek nik uste irtenbide asko emango lizkigukela gure gizarteari benetan mantentzen badugu eta beste ikuspegi batekin aurrera egiten badugu, ezta? Lehenengo sektorea, iraganekoa baino ez alda etorkizunekoa, ni gala pentsatzen dut, horregatik da lehen sektorea gainera, oinarrizkoa delako garrantzizkoena beraz, eta hori sustatzeko nolabait ere, eta ezagutzeko bertako produktuak, ekoizleak eta mundutxo hori ezagutzeko aukera paregabea, ez bakarrik mendialdeko jendearentzat, baitere, Nafarroako gainerakoentzat, hortzen erraten genuen moduan, Arruitzen, Larraunen, badakizue horton Irurtzunetik Lakunberrira joaten hor segiduan badugu, herritxo hori eta bertan, ari genomikoen bigarren enkante nazionala eta mendialdeko azoka ibiltaria. Hortzen, gure gomendio baitere xaloatik, igandean bertaratzeko. Gaurkoan hemen solasean, Josu Oreja, zinegotzia eta aipatzen genuen, Zederna Garalurrekin eta Aslanarekin batera, batez ere, Bertze elkarte batzuk ere baitira, baina 3 hanka nagusi horiekin antolatu dute hau, eta eskertzea, bakarrik zaigu geratzen. Josu, esker, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuri Gorka, eskerrik asko. Hauxean gaurkoz magazinen eskaintzeko genuena, hortzegun honetan eta bihar hemen egonen gara. Berriz ere, elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.